Bueno, hemen niri gustatzen zait hauek irudia hauek ikustea, ez? Eta zior asmatzen duzutela zer diren, ez? Bai. Bueno, badapur bat hori, ez, birikiak. Eta hau da, birikiaren buelta emanda da zuhaitza bat, ez? Pentsatzeko, azkenean, ez? Natura horrela dela eta guk ere barruan, ez? Hori daukagu. Itzaldi guztietan, beti azten askotan astutzen dugu indik gauden, zatan lurra. Eta, hemen deko zute lurra. Eta askotan, deko zute 6.000 kilometro nahi baduzu erradioa. Baina biosfera, bakarrik dira 20 kilometro. Hor bizi gara, hor dago bizitza. Eta hau izan zen, 1992an lehenengo aldiz gizakiak lurra kanpotik ikusi zuela. Eta deitzen zeina zaio batanika urdina. Askotan onelako gauzak astutzen ditugu. Gero beste aldetik ere bai, askotan hitz egiten dugu ez ura, hemen dekogu ez. Hau da lurra, ura barik. Hau da lurrak daukan ur guztia. Eta ale txikitxo hau da ur geza. Hau da, guk erabili, edo igual ezin dugu erabili, baina ur geza. Horrela, proportzioan zuek ere barneratzeko handia, lurra handia izango ditzateke saskibaloiko pilota bat. Hau izango zen, ping-pong pilota bat. Eta hau, harto ale bat. Kontutan hartuta, gaur egun gainera gaudela poloak eta urtzen ari direla ez, ur asko ez dagoela eskuragarri, ur geza asko ez dago eskuragarri, ez izotxa bezala da. Gero bestetik ere bai ere oso garrantzitsua da gogoratzea ez, ikusi dugu ez, lurra, bere azalera guztitik, hemeneko ez, hemeneko 29 bakarrik da lurtarra. Lurtarra parte horretan, hemeneko 71 gutxi gora bera esketzen badugu glaziarrak eta lurrakoa basamortuak eta bizigarria da horrela zerbait, nire oso ekospen handia ematen duena. Horretatik erdia gizakiak erabiltzen du bere baliabideak lortzeko janaria, Eguneko eta mazazpia gutxi gora bera dira basoak, eta bero dira sastrakak, iriak gaur egun jartzen du bat, baina jara eguneko bian, iriak. Baina gero, hortik, erdia baino gehiago, eguneko 77 erabiltzen dugu animalientzako. Animaliak, ez nahi dut, behiak, erdiak, zaldiak, ez? Baina horiek bakarrik ematen digute, begiratzen badugu, behar diran mundu mailan, kalorien bakarrik 18. Proteinan bai, 17. Baina kaloriak azkenean begiratzen dara bakarrik 18. Orduan, hau da bakarrik danuk barneratzeko, askotan esaten da dieta, esaten dugu dieta, zerbaitik askotan esaten dute, beto dala igual barazkietara eta horrela jotzea, ze azkenean, dizuet esango, baina igual behi baten kilo bat, igual, gehitzeko igual behar dira 1000 litro baino dira. Zeo sartzen da bedarra eta dena. Baina ere, kontutan hartu behar dugu, ere lurtar horretan, ekoizpen primarioaren lur mailan ematen da, ekoizpen primarioaren bi herenak eremu lurtarrean ematen da. Orduan, egiten duguna eremu lurtarrean oso garrantzitsua da. Etxebiziak oso ondo ingo ditugu etxebizia, baina galtzen dugu eremu bat zerbait ematen duena funtzionamendu guztiako, ez? Orduan, hau da lurra gutxi gora bera dauka, milioi urte, eta jarriko bagenu, honen jartzen duzu, ez? Hori dana, zatitu 24 ordutan, eta orduan izango zanen 44 urte gutxi gora bera segundu bat, ikusiko dugu, lurra hasi izan, eta gizakia edo bizitza izan zen, Gabonetako abendako eta maikan iaia gauerdi baino lehenago, ez? Gutxi gora bera, ez? Dara mat 1000 urte nekazaritza, eta harri arotik mugikorrera gutxi gora bera izan ziren 6 minutu bakar. Apur bat. Baina horrela antolatu da lurra, biosfera horrela antolatuta dago, eta badan dakigu, eko baldintza biotikoak egia da, hemen itzazo hartu dala sartu, ekosistema urtarrak ezitu dala sartu, baina garantzitua jakitea
ekoizle primarioak, landareak eta hori dira hasten direnak sistema guztian mugitzen. Daude beste sistema batzu, baina batez ere, ez? Hemen gaude, kontsumitzaileak, baina dekogu hor, deskonposatzaileak dirara oso garrantzitsuak lurrean daudela, askotan ez dugu gogoratzen. Lurrean guk hemen pentsatu dezakegun, eremu lehorrean esategaitik dagoen egitura guzti hori, animal guztia, lurrean dago. Lurra izugarria da. Eta hor bai dago jarri eta deskonposatzaileak dira bakteria eta onddoak. Gainontzekoak egiten dutena da materia organiko hori, ostoa jauzi direnean, txikitu edo animali bat hiltzen bada, txikitzen eta hondakinak eta horregatik zizareak hain garrantzitsu bat dira, azkenean lurzoruan hor bizi diren guztiak arnasten dute. Eta lurra horregaitik zuloak eta bere egitura mantendu behar du, segun eta ze tamaina daukan eta poro horiek ura mantenduko dute edo ez. Eta horregaitik zuhaitzak nahiz eta igual, denbora askotan esatuzko eskezu egin oso kezkatutako naz egitxe dituenean, esaten nuen, nondik ataratzen dute, lurra horretarako oso ona da. Beko bere egitura, eta horregatik da oso garrantzitsua lurrari bueltak ez ematea, badakit egiten da, baina zergatik, lurra bere egitura dauka, eta horren barruan, bermatzen du airea mugitzea, zekaro hor dauden guztiak, ze horria ekoizten ari dira. Baina berean, oxigenoa erabiltzen ari dira. Orduan oso garrantzitsua da hor mundu hori askotan azultzen duguna. Baina horren antolatu da, Eta horregi esker, bizitza dago, guk ezagutzen dugun bizitza, baina ezin duguna ahaztu da, lehen esan dut, lurtarrean egiten da guztia, erreken bidez, errekak azkenean dira gure zainak bezala, itsasoera eramaten dute, edo urmaeletara, nahi dugun lekuetara, baina dana, orduan hemen egiten dana oso garrantzitsua da. Eta horregaitik ezin duguna gutxi da hori igadura gertatzea, materia organikoa galtzea. Ze horrek ere eragin bat dauka errekatan, eta gero eragin bat dauka ere itsasoan. Orduan dana dago oso lotuta, eta askotan, astutzen dugu eta horregaitik hartzen dut. Eta horren oinarria azkenean da biodibertsitatea. Askotan, guk normalean, aletzen badizuet, biodibertsitatea zer da. Gehienak izango diazute espeziak, ze hortan gaude beti. Baina biodibertsitatea ez da bakarrik espeziak. Honek egiten duen, ikusi dugu pisatzen duen. Biodibertsitatea ez da hori bakarrik, maila desberdinetan doa. Hordeko zue, ere hori, baba desberdinak, hori dira danak babak, baina genetikoki, beleku desberdinetakoak eta zapore desberdinak ukiko dute, maila hori, maila genetikoa oso garrantzitsua da, genetikoa oso garrantzitsua da, eta gero ere dekogu ekosisteman baso desberdinak, eta gero nola dagoen dana lotuta ere oso garrantzitsua da, paisaia, horregatik jartzen dizuet paisaia. Ze paisaia den ikusi dugun bezala, baso baten gertatzen dana zerbait pasatuko da erreketara, eta hortik pasatuko da paduretara, eta azkenean dana dago lotuta. Batzutan estuagoa da daukaten erlazioa, baina azkenean dago dana lotuta, eta egia da, gure gaur egungo Europa mailan, gustatu ala ez, paisaia ere oso, azkenean gizakiaren eragina dauka, deitzen dira, paisaia kulturala, horriko zutea aineaneko gatzaldea, horrela da, hemen ere, segun eta zer ikusten dugun, dira erabilera desberdinak. Baina kontu zibili behar da, edo urtetan, edo milak urtetan, egonda oreka bat edo dana oso ondo, ez da oso ondo eginda, ze bestela baliabidea galtzen zituzten, da, Paskoa irla, badakigu danok zerbait desagertu zen, txartoz egin zutelako, erabili zutelako hor zuzkaten basoak eta azkenean ere muaia, ia egoizpen barik zan eta alde egin behar izan zuten. Ez badozut irakurri dago liburu bat oso ona kolapso, Jared Diamondena, gaztelek ez dago, eta hor kolapso da, hor begiratzen du, zelan, zibilizazioa hasi denetik, ze gizarteak desagertu diran eta zergaitik. Eta orokorrean, normalean, izaten da, hori, bide txarrak egia da, lopatik joan ginela amiketara, eta, zuntzitu genituen, baina orokorrean, beraz, oso garrantzitsua da, nola erabiltzen da. Horregaitik, parte horretan,
bai, bale jarri dezuet, ez? Biodibertsitatea askotan hitz egiten dana, parteak oso garrantzitsua dira, zezuk, hasi zaitezke kotxe bat parteak kentzen, baina azkenean kotxeak ez da. Batzuk kendu dira, bai? Baina azkenean sistema jausten da. Eta biodibertsitatearen kasuan, bai, gertatu daiteke, ez? Gaur egun sistema gero eta espezie gitziago, dibertsitate genetikoa ere aldatzen ari da, eta, galtzen ari da, bai? Eta berdin hor jarri dezakegu barazkietan edo zen janari, animaliak ere, bai, arrazak. Arrazak zergaiti sortu ziren, ez? Hemen dauden egon diran batzuk galdu dira, ez? Baina betizu edo, egitea etorriko dara, baina berdin zait hartaitza kurra, edo loetan, ez? Zilada, luma gorri, ez dakit. Hori azkenean zen gizakia, ez? Oso hori dana gizakia joan da, baina zagaitik, zer baterako horrela joan da moldatzen, bai? Baina egia da, parte guztiak dira, eta azkenean dana behar dugu. Kasu honetan hau beti jartzen dut, Rion izan zen, 2012an kidu eruena, eta asko gustatzen zaitze hor jartzen du global economy izan momentua horretaz hitz egiten, eta hor dauden espezie guzti horiek, ez badaukate hori, langabezira bialdu dituzte, bai? Hori da konsultantea, hori izaten du, hori bakarrik interesgarriak direna ekonomikoki, bai? Eta ematen du horiek ez dirala garrantzitsuak, eta hemen daude takalardo hauek esaten, gu ez baginateke txikiak izango dira, baina gu ez baginateke hemen egongo mundu guztiak akasbeteta egongo litzateke. Beraz, dana da garrantzitsua, bai? Gero da segun eta zer begiratzen dugun, beti begiratzen dugun espauza bat, horregatik azkenean dana behar da, bai? Maila desberdinetan, eta ezin duguna egin da esan ez lehen konservazioan ere bai egiten da batzutan ez espezia, segun ze espezie da, igual bakarrik zoaz espezie hori babesteko, baina igual gainotzeko asko egoera txar batera eramaten dituzu. Eta, hau adibide bezala, zergaitik dan garrantzitsua, hemen dikogu zelai bat, normalean zelaiak eta larreak eta daukate landare asko, ez? Eta esaten duzu, badana dira, zer ditute kosle primario, dana dira, bedarra, ez? Bedarra sortzen dute eta, biomasa, ez? Azkenean, baina zer gertatzen da, desberdinak daudenez, berdinak direnean, gaixotasun bat badator, edo berdin zaite intsekto bat, edo belarjale bat etortzen bada, dana jango duzu, dana da berdina, bai? Baina desberdina badira, espezie desberdina badagoz, aukera dago, bat edo bi, egoera txarrean egotea, baina besteak aurrera egitea. Eta adibide bezala, zuk larreak eta ez baditu gurestatzen, fijatuko zarete, zelan batzutan, ura dagonean eta badana dago berde. Baina lehortea dagonean, egun batzuk emodia horiak, baina beti dago bedar bat aurrera egiten duela, espezie bat aurrera. Hori da kasu hau, ez? Eta horrek laguntzen du ekosistemak aurrera egitea. Azkenean ekosistematan, gure kasuan, ekosle primariotan behar dugu, hori ez, aztea sistema. Eta beste arretik gauza bat oso garrantzitsua gizartean da, hau, elkarlana. Beti esaten digute, lehen gutxien ez mesua zama honek jaten du, niri tontuan kontrolatzen du. Ez. Hau da benetan laguntzen duena biosfera aurrera egitea. Espezien arteko elkarlana lotura. Dira, erlazioak, baina positiboak hemen artean. Hau jakingo duzu ezer dagoen egiten segurazki ez, egazpi honek, edo honek ere zergatik eramaten du hemen aktine hau, ez? Azkenean, hau pozoitzua da, inork ez du bera jango. Berari kostu ekonomiko energetikoa da, azkenean pisua eramaten du. Baina berdin zaio, azkenean bera bizi daiteke edo onjoekin eta sustraiekin egiten duena, edo askotan frutu zuhaitzetan, esaten duguna hemen dagoz afidoak eta gero dagoz inurriak, esaten dugu. Azkenean inurriak babesten dituzte. Etortzen badira marigorringoak eta eraso egiten diete. Guretzako arazo bat da, segun eta frutu zuhaitzetan, arazo egiten ditzakegu. Baina artean, orduan, horregatik oso garrantzitsua da elkarlan hori ere COVID-a gertatu zanean, eta jendea, eta gizarte aurrera denen artean laguntzen garelako hori, horrela da. Orduan, natura, niretzako, edo, izugarria da, zergatik, biodibertsitate maila desberdinetan dauka, denen artean lotzen dira, laguntzen dira,
Gero eguzki, gure kasuan, begiratzen ari gara eguzkia badaude beste sistema batzu, baina orokorrean jarriko gara ez eguzkia dela, bertokoa. Oso garrantzitsua dira bertoko espeziak mantentzea gure bertoko basoak. Emateko bertoko espezie, zergatik, ze gero barnean egongo dira, individuo desberdinak, gu genetikoki ez gara berdinak. Adibidez, ematen badigute botika bat, danok ez dugu berdin erreakzionatzen. Hori da ere naturan gertatzen dana. Orduan egongo dira individuo batzu, momentu batzuetan, adiztipa da, eskur gehiago emango dituztela, ikosteko dituztela, eta beste dutzu bitxiago. Edo ikusten dugunean udaberrian, danak ez dut estoak aldi berean ateratzen. Ez da danak udazkenean mutatzen. Hori da, azkenean, lagungarria izan daiteke, dana horrela egiteko. Orduan, hemen dekogu, baina komentatu dizuet, ekosistema ja dakizutez, daude funtzio eta prozesua, badano dakigu energiaren fluxua, mantenu gaiak, baina hori doa, azkenean fotosintesiarekin, ekoizpen primarioa, baina aldi berean zuhaitzak zer egiten dute, ez? Ekoizpen primario horrekin, evapotranspirazioa, oso garrantzitsua da, ez gaur egun aldela beroarekin goi, polinizazioa ere gaur egun egiten duguna, deskomposaketa lehen komentatu dudana, mantenu gaien zikloa eta zikloa hori oso garrantzitsua. Eta horrek bermatzen du gure ongizatea. Eta horiei, hau da, hortik, guk lortzen ditugun, onure egiten zaie ekosistemen zerbitzu. Askotan astutzen dugu, nahi galdetzen badut edo normalean beti pentsatzen dugu janaria, egurra, baina beti astutzen dugu, gaur egun gero eta gehiago deitzen dara, mikroklimaren erregulazioa, edo gaixotasuna txikitu, horiek ez dugu hainbeste aizialdia dena, globalean jendeak errezago begiratzen du. Urra erazketa, ez dakit, baina oso garrantzitsua, erreka, ibai basoak hori egiten dute azkenean, eta hor dago horrelako onura asko ematen dituztenak, ez? Eta, saltatzen direla horrela. Horregatik izan dizuet, hornidura zerbitzuak egilikagaiak, egurra, urgeza, hori erreza da. Kulturalak, direla, ez? Paisaren gozatzea, edo gustatzea, edo beto sentitzea, baina hauek, zirela benetan, gure ongizatero, dana tira garrantzitsua. Baina hauek, benetan, ez dirala hain errez, igual ekonomikoki edo pentsatzen, ez da, purba zeharka, lortzen ditugunek, hauek askotan ez ditugu gogoratzen, eta dira oso garrantzitsua. Eta guk horretan, hemen zan, eta horretan, azkenean, bakarrik zan, egiten duela gure ongizatea, eta zertan, eskema hau ez dakik zergatik ez da ondoatera, eta egiten bora dikimon berriro jartzeko bestea. Baina azkenean da, ongizatean zertan oinarritzen da, segurtasuna, oinarrizko baliabide beharrak, osasuna, pertsonen arteko harremanak, hori da ongizatea. Kalitatea daukagu, baina arazoa da, zelan sentitzen gara. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta horretarako natura, COVID-19 ikusi genuen ere bai, da nahi genuen kalera irten eta albazan, ez? Berdegunetara orokorrean, dut esango igualdan, baina orokorrean jendeak hori nahi zuen, ez? Hori faltan hartzen genuen, hori da. Horrek egiten zigun, zer egiten digu, zer hobeto sentitzea. Orduan, egin behar horrelako integrazioa, ez? Ekosistemak ematen diguten, gero, hor dekogu, ez? Adibidez, ekoizpen primarioa, edo zuhaitzak hor dagoz, egiten dute, askotan astutzen dugu, baina hori egiten duenean zuhaitzen azpian dagoen egitura guztia, ez, astrakaketan egiten dutena da, urra astiroa gestea. Eta astiroa gesten danean, astirago sartzen da erreketan, astirago doa azpitik, eta horiek lortzen dutena zer da, azkenean uholdeen kontra egiteko edo uholdeak hain errez ez gertatzea. Hori izango ditzateke, eta hortik, lortzen dugu guk hobeto egotea edo arazorik ez gertatzea, eta badaude sistema desberdin batzuk, hori nahi baduzute ekonomikoki, biofizikoki, baina ekonomikoki baloratzea hori. Baina oso garrantzitsua da, adibidez, kasu honetan zer daukazu. Ez, adibidez hemen 83an egon ziren uholdeak, baina aldatu da arroen kudeaketa? Ez. Eta gainera, txarrera doa. Zer, eukaliptoariak ez dute laguntzen ura gelditzen, ura gelditzen, ez? Eta gero ere bai ostoak, pinuarena bezala hidrofoboak dira, ura pasatzen da. Aritzena, pagoena, gehiago zurgatzen du ura, eta egiten du astiro pago batean. Orduan, horretan oso garrantzitsua da, eta ondamendiak zen, ondamendiak eta gertatuko dira, baina prestatu gaitezke, ez? Eta prestatu gaitezke ikusita ze onurak eman aldizkigun ekosistemak, eman kontrola bideen bat. Orduan,
oso garrantzitsua da ze erabakiak hartzen ditugun, ez? Kudeaketan. Zergatik ez egun eta zer egiten dugu, ez? Bueno, hor deko zure aldaketa globalean dituan, ez? Segun eta zelan ze erabakiak hartzen ditugu, zerbitzu gehiago emango digu edo beto funtzionatuko dute ekosistema horiek eta orduan onurak edukiko ditugu benetan. Orduan, ekosistemen zerbitzuetan, bada artikulu bat asko gustatzen zaidana, ze honetan begiratzen dutena da Europa mailan, hartzen dituzten da 50 baso, eta hor begiratzen dituzte ekosistema zerbitzu desberdinak mendeko ingeles eta goz, asko hitz egiten da, ez? CO2-aren biltegiatzea, edo, beste bat izan daiteke landarea, landare basatiek, dakizute hau maiukiak, ez? Basoetan egon dira maiukiak, landareak, egurra, jentea ere hegaztiak ikustea, izurriten kontrola, temperatura eta begiratzen dira hor, ikustetu, egitura, konposaketa, heterogenitatea, landarea, begiratzen dira hori deitzen zaila atributuak, mendeko zuten basoarenak. Eta ikusi da oso garrantzitsua da, batzuetan gehiago gitziago, baso horren egitura. Egitura oso garrantzitsua da, segun eta zelan dekozu zure basoa, zenik, oso da, barandaketa, basoa, zelan dekozu, bai? Eta gero, beste gauza bat oso garrantzitsua askotan azten dugula, eta gure gizartean beti nahi duguna da dana maksimizatu. Letxuga gehien. Egurra gehien. Eta ekosistemak ez da biltzatu. Ez. Ekosisteman ez dute inoiz maksimizatzen. Ez hemen da bakarrik adibide bat jartzen dana, bil aldaketa, ez? Eta, ematen ditu zerbitzu batzuk, eta balio igual maksimoak batzuetan izan daiteke ura, edo egurra, edo habitata, edo horrela, lotzen direnean, igual ez dira maksimoetara heltzen, ez dira heltzen maksimoetara, baina danak ematen dituzte nahiko ondo. Eta, hemen azkenean da grafiko baten ikusten dana, ez duzunean eskatzen 180 balio altuak zure funtzioan, kasu honetan dira funtzioak, ez funtzioan, gero eta espezie gehiago, gero eta multifuntzionalitate hori da funtzio asko egiteak jaisten da. Hau da, badeko zue hortua, badeko zue hartoa, eta gero leikak eta hau eta beste, igual ez duzu beti zuen beste ematen denena, baina dana dago lotuta eta bat abesteri laguntzen dira eta dekozu kantitate bat. Jartzen baduzu leka, bakarri leka, igual dekozu leka pila, hori da apur bat ideia, ez? Inoiz ez dute hori egiten, eta hori da gizartean barneratuta daukaguna, baina ikasi duguna ekosistemak hori ez duten egiten. Eta hemen dekozute, adibideak ezelan, temperatura jitzi daiteke, zuhaitzak egon da zuhaitza gabe, eta hau da, urte batzuk, hau egunkarian atera zan, hau izan zen Kanadan. Hotz asko egiten, bero asko egiten zuen, eta kotxeak, kamioiak egiten, zuhaitzak egiten dutena, ez? Eta azkenean hauek doain egiten dut, hor dagoz, eta hau da zuhaitz batek egiten dagoena. Igual, kilogramo materia lehorra bakoitzeko igual, aristi bat ikaskatzen ditu 200 litro. Ez gara konturatzen, baina egiten dute, bai? Eta gero beste aldetik, horren gaudela gora bera polinizatzaileekin, ez hau da, hor jartzen du lekua, Nepalen usteotara, baiara baten polinizatzaile guztiak desagertu ziren, bai? Bera, zagarrondoak dira. Eta orduan, egin zutena izan zen, emakumeak edo, egiten dutena egitea. Eta hemen dekozu, deko 25 pertsona, egun zuhaitz eta hori abarazka edo erleak itxita, berak egingo zuten doan. Baina ez da bakarrik hori. Oso garrantzitsua da nola polinizatzen da. Eta da kaso bat, Reading Unibertsitatean egin zutena, horrelako esperimento bat, bat zan polinizatzaile normalak eta bestea gizakiak hori egiten dut pintzel batekin, eta ikusten dozu, batzuta maiukiak ez daude perfecto, igual polinizatzaileak egin duenean, ez du egin behar zan moduan, eta horregatik maiukiak edatzen dira forma desberdinetakoak, non nahi dugu hori. Baina errezago da polinizatzaileak egitea, guk egitea baino. Eta, askotan esaten da, azkenean, gure hiriak ez, gaudenez hiriekin eta, hau da, italiano batek Txinan egiten ari da, ez dakigu azkenean egin duen edo, baina esan litzateke gure hiriak izan beharko ziren basoak bezala. Hau da, eremu bat egiten ari direla, baina ez da gerratu duten,
baina hori da leku bat oso kutsatuta Txinan eta orduan egin nahi dut horrelako hiri bat, ez? Zeinetan, ez dut hitz egin, baina karo, zuhaitzak ere kutsadura hartzen dute eta hostoetan aldatzen dute eta gero horrek egiten du, azkenean kutsatzailea izan daiteken sustantzia hori pozoitzua ez izatea, ez? Gauza asko. Eta horregaitik gaur egun ere bai, entzuten da asko hori, naturan oinarritutako irtenbideak, eta hemen ikusute adibidez, kasoa Oxford, oso ez du egin, orokorrean ez dute planeatu naturan oinarritutako irtenbide bat, irtenbideak dira hauek, azkenean inauri amango Suedian, zelan egin dituzten, hori asko egiten duenean, horrelako mal batzuk hor sartzen da, eta gero, hori gitzi egiten duenean, igual desagertzen da, eta horrekin lortzen dana da uholdeak adibidez egitea. Baina oso hiria, dakite gonzaleten edo ez, deko horrelako kanal batzu, eta zuzua zara, eta zara konturatzen, baina euria egiten duenean, dana gainezka egiten du. Eremu batzuk, etxe bizitza dauden eremuak ez dira urrazpian sartzen. Baina eske daukate inguruan, larreak, basoak, politxin ondoan, dana ur gainezka egiten du. Badakite hau gertatuko dago, baina ez da zer eskartatzen. Zergatik, mantendu dutelako eremu horiek etxe bizitza barik. Gauza bat guk adibidez, eta hiruan gertatu zenean, etxe asko eta urrazpian gelditu ziren, baina baserriak orokorrean ez. Baserriak ja zeuden ondo jarrita, basekin ondo jartzen zituzten, badaezpada. Eta orduan, hemeneko zeta adibidea segun eta zelan jartzen dituzun etxe bizitzak eta basoak eta, lortu dezakegu azkenean, arazorik ez izatea, eta gaur egun gero eta gehiago entzuko dozuen naturan oinarritutako irtenbideak, baina askotan erabiltzen da, esaten da, kopiatzen da naturak egiten duena. Hau da, askotan deitzen dira zut, ez? Igual jartzen duzu lur mota bat edo horrelako zerbait material bat, azkenean iragazten duena, baina hori ez da. Naturan oinarritutako irtenbideak dira, natura dagoela. Irtenbide hori eta kasu honetan bezala. Besteak kopiak dira. Orduan, azkenean ez, horrelako eremu batek ezin izango lukeen egin, horien arte ikusi dugun zerbitzu guztiak. Bai, emango dugu itxuga, baina horrelako dana. Bai? Eta gainera kutsatuko. Nik nola beti esaten dut hori behiratu, egiten duen nahi duguna, arnaz hartu. Askotan ez gara konturatzen, guk arnaz hartzen dugunean, ez gara konturatzen gure gorputza egiten ari dena. Ez gara konturatzen zer da gure gorputza, gure gorputza dira zelulak lotuta, gorputza egiten du bere, mutualismo bat dago denin artean, lan egiten dute, gure organoak, baina ez gara konturatzen gure nokoan, eta bakarrik hori egiten, ikusi zen gauza edo zauri bat dekogunean. Pentsatzen jartzen zari ez zer demontra da gure gorputza ze izugarria den, ez? Orduan, horregatik jartzen dut horrela, nasa hartu pentsatzeko. Eta horrengoa saldatuko dugu apur bat. Orduan, hemen ikusiko dugu apur bat auke, bai? Edo ulertzeko, bai? Hau da apur bat sartzea biomimetika munduan, hau asko gustatzen zen. Eta hau bakarrik da erakusteko, azkenean bizitza, biosferan gertatzen dana, oinarrituta dago 4 polimero desberdinetan, bai? ADN-a, ez? Gero proteina, lipidoa eta karbohidratoa. 4 horiekin, montaje guztia eginda dago, eta dan eginda dago temperatura eta presio normalean, ez? Armiar masarea adibidez erabiltzen da horrelako babesteko eta proteina bat indar asko daukala, dara errezapurtzen, gure kasuan asko jartzen bada errezapurtzen, baina ez du bizatzen adibidez, bai? Baina guk egiten dugu pila gauza eta ikusizelako arazoak sortzen ari garen mundu mailan, ez? Bai, ukiko dugu kimiko nahi dugun guztia, baina hor dago. Eta ikusi zein errez eta simple egiten da, eta horregatik biomimetikaren mundua gauza da hori, ez? Zuhaitza ez da bakarrik zuhaitza. Askotan begiratzen da zuhaitza hogaitik, ez? Aritzak, erpuz, osto, eta begiratzen da zeratara dezakegun bere gandik, ez? Baina ere begiratu beharko genuke, azkenean izaki bizidun bat, eta eguzki energia kudeaketa egiten du, eta materio organikoa sortzen du, wifia da. Ze zuhaitzak euren artean komunikatzen dira, bai? Eta askatzen dituzte, eta gaur egun ikusi da oso garrantzitsua dela askatzen dutena, zeren eta egiten dutena da, errasten dute euria egitea adibidez. Eta gero, bertoko materialak, egurrarina, ez egun eta,
egoera desberdinetan moldatzen da, egiten du, segun eta hasia, non jausten da, horra hasi behar da, ez? Edo gero ondakina berri, baliabidea bihurtzen dituzte, ez? Hor dago, eta gero, batez ere askotan hitz egiten da, lurrazpitik zelan zuhaitzakeren artean, komunikatzen dira eta ez bakarrik hori laguntzen dira. Baten bat, aula badago, bialdu aldio janaria. Izugarria da, deitzen zaigu, interneta, ez? Interneta wifia goitik eta bestetik, ez? Eta hor dagoz, daude aukera pila, askotan guk ez ditugunak gero, aurreko gunean gauza batzuetan egiten da, baina azkenean ezin dugu egin. Ez dugu egiten inoiz naturak egiten duen bezala. Bai? Guk galdugu erabili energia eta temperatura asko, eta baina azkenean egiten dugu produktuak ez direla biodegradagarriak hortaz joan behar da, ez? Orduan, hostoetan badaude eremu batzuk direla lotuzak eta, inoiz ez direla urarekin gelditzen, bezik eta hidrofluidoak eta hidrofoboak, edo zelan landarea, ez? Ez tomen bidez, kontrolatzen du temperatura, eta ez du ezer ez egiten, ez edo zelan egiten duen, ez? Azkenean, gravitatearen kontra igotzen du ura, ez? Eta mantenu gailekin, edo beste batzuk ere bai, hor simbiosia ez lotzen dala, edo zelan egunean zehar, ez? Animali, da, gauza bat, zuhaitza bat, baina egunean zehar, ez? Animali desberdinak eta gero, bere garapenean, ez, konplexutasun batera doa, eta azkenean lortzen duena da, konplexutasun hori handitu, eta espezien arteko lotura batzuk egitea. Eta hemen ja, baina gotaziko naiz eta txorik ez dago atzun dago, hori askotan ez esaten da, otsoa funtzio garrantzitsu bat da, eta lehen ez zitzaigen ematen baleoiak azkenean dira goiko, piramidean edo nahi baduzute, goiko puntuetan daudena, baina oso garrantzitsu dira. Zero kontrola horrek kentuta, deskomposatzen, desegiten da dena. Horregaitik gaur egun hori otsoen kontra egoten da, baina eski otsoak naturan hiltzen ditu normalean gaixorik dauden animaliak, edo ahul dauden animaliak. Eta orduan, ebazten dute gaixotasunak ez pasatzea. Eta gauzak ondo egiten badira eta adibidea dagoz, denen arteko bizitza auki dezakegu. Eta hor daude interes asko ere bai, nahi dute igual animaliak egotea edo basurdeak eta zerbaitek eiztariak eta oso komplexua da, baina elkar bizitza egin daiteke ze egiten ari da leku desberdinetan. Eta, hori, basoak, eiko azpegiturak eta zuhaitzaren materialetik atara daiteke kosmetikarako eta horrela ataratzen dira ikusten duzu irakuntzarako, biokimiko sustantzen kutzaguna kartoia eta horrela egiteko, edo nanozelulosa, plastiko, antzeko gauza batzuk entzultzak denetatik. Eta hori urte batzuk, kotxe hau Japoin egin zuten eta da zuhaitzetatik ateratako materiala. Gaur egun ere bai pilak grafenoa erabiltzen da piletan, grafenoaren ordez, linera badela erabiltzen dara, eta egin daiteke. Orduan, gauza da begiratzea, ikertzea. Askotan errezena izan da igual petroliotik ateratzea eta roketatik ez, geora pasatu gara, baina biotik pasatu daiteke. Eta orduan, naturak zer egiten du, forma funtziora egokitzen du. Eta hemen ikusite, zurdien egala edo katuaren oina, edo azkenean nigelarena, baina azkenean nanok dotoz egitura berdinetatik eta funtzio desberdinetara moldatuta dagoz. Eta naturak orokorrean hori egiten duena da, hemen ondo dago, moldatuta dago hor bizitzeko, baina hemen ez. Azkenean saiatzen duena da, moldatzea, bere funtzioa, bere baldintza horretarako. Orduan, horregaitik garrantzitsua da ikustea funtzioa eta estrategia. Orduan, pentsatzerakoan hau da, innovazioarekin lehen komentatu dizuedera, azkenean da, pentsatu behar duguna da, zerbait nahi badugu, ez duguna pentsatu behar dugu zer nahi dugu egitea horrek, ez nola egin dezen, nola ez? Egitea nahi duzu, baizik eta zu pentsatu behar duzuna da, ze izan daiteken, nun egon daiteken edo zer nahi duzun bezala funtzio horrek egitea, ez? Eta orduan, begiratu behar duguna da, hori ikusi ulertu naturan. Eta horretarako dago, zuk identifikatu behar duzu eskazu honetan, ez izango litzateke zelan nahi duzu babestu txirrendulari baten buruan, ez? Eta ezin diozu galdetu nola kaskoa, baizik eta zu begiratu behar duzula da nola, ez? Nola babesten duten, bai? Eta orduan, begiratu daiteke naturan, eta naturan badago, honen lortzen dugu.
Zantugu lehen egortuko dugula. Urrutu bat Eskoa. Ezketak egin da, eskoa. Bide bada. Bueno, hau normalean galdetzen dut, astu zer galdetzea, ez? Naturan nun gertatzen da, edo nork babesten du burua, ez? Esan alidazue ahariak, ez? Ahariak kolpea egiten dutenean, ez? Bada ikastea, eta hau zango da, bueno, hemen dikogu okilak, ez? Bueno, honek esaten duena da, dira, ze indarrarekin jotzen dute, bueno, hau eta egunean 10.000 aldiz jotzen dute, ze abiaduran eta ze indarra, gravitatearen 1000 aldiz gehiago, ez? Baina euren garuna babestuta dago. Ez da sartuko nuen, baina da azkenean hau da bakarrik guk, eta hauek zer jaten dute, azkenean hor barruan dauden kakalardo helarra. Hori jatera doaz. Horregatik egiten dituzte zuloak. Ere kabiak egiten dituzte, baina eurak elikatzen dira, kakalardo guztia. Hemen dago, okila. Orduan, egin behar duguna, pentsatzen dugunean da hori biologizatu, ez? Naturak nola egiten ditu gauzak. Orduan, izango da nola baitzen du, nola isolatzen da, marruskadora nola gutxitzen du, ez? Zelan ikusten dute argi barik, ez? Badakigu ikusten dutela, edo zelan komunikatzen dute, nola egiten dituzte koloreak, ez? Adibidez, ez? Orduan, gauz esango litzateke, zuk nahi duzuna, nola egiten da naturan, ez? Orduan, ben adibidez dekogu, ez? Diseinu galdera esango litzateke nola osten dan, ez? Nahi dugu bero asko egiten du gure etxeetan, eta galdera esango litzateke nola egiten duen, ez? Eta, gu pentsatu behar naturak nola jaisten du temperatura ikusi dugu, ez? Azkenean urarekin jolasten dugu, ere askotan egiten ari gara landareak sartzen, ez? Lekuetan temperatura jaisten, baina azkenean, hori da, ez? Urak laguntzen dio edo godeen kasoan, ez? Zer egiten du, nola lortzen du, ez? Soberakin horiek, eta ez duguna inoz begiratzen da baso batean, euria egiten duenean, evaporazioa gertatzen da, berez, nahiz eta guk pentsatu ez, haizea dago eta ur asko evaporatzen da. Hau da, jausten da, 90% gutxi gora bera, gora doa berriro, kanpora, evaporazioarekin, evapotranspirazioarekin. Beste 90% barrura sartzen da. Eta oso gitzi gainazaretik doa. Basoa ondo bada, ur asko badago, eta azkenean lurra da, betetzen badago, gertatu daiteke, ez? Baina, orokorrean horbelak eta laguntzen du. Eta igual azkera izango litzateke, ez? Hau, ez? Kolorena, ez? Nola lortzen duen, ez? Eta nola koizten dituzten koloreak. Eta gaur egun ikusi dugu, adibidez, tximeletak eta hegaztiak, ez daukate koloreik, dira eskata batzu dauzkate eta segun eta eskata horiek nola dauden, zelan jotzen dion argia kolorea dauka. Egizute zelan derrote batzuk egon ziren, ez da berdina, baina kamiseta batzuk egiten zela horrela diseinu bat, horren antzeko gauza bat, ez? Ez dute ikusi da, ez dutela konposatu desberdinak egiten, baizik eta da, argiaren joko batekin lortzen duten neurri batzuk ez lanak, baina orokorrean. Eta horregatik, hemen da biomimetika mundua, ez? Osatu beharko ginateke, eta, hau da, armi-arma bat, jabene batzuk ere aterazta medioetan eta horrela entzun duen, baina izugarria da, ur azpian dago. Hori da, ura. Berak egiten duena da, bere sarearekin sortzen du, lotzen du, berak astiro, ikusko duzute zelan ekartzen duen airea. Eta hau da, ura barnean burbuila bat, aire burbuila bat, berak lotuta daukala sarearekin, gora ez egiteko, eta horrein doa, kanpora, hartzen du, eta armi-armak ez dut ernaz hartzen gure zera, raka batzuk horrela tutu batzuk, eta bere atzeko parteko hileak hidrofoboak dira. Orduan, hartzen dute airea, eta hartzen dute eta bero askatzen dute. Eta hemen da, ikusko dugu zelan joaten da, zelan du astiretik, eta da bere burbuila dira, hartzen du, eta karo, somorroan jango du. Barruan, ez? Bai? Azkenean, dira horrelako gauza esan dut, igual ikasi dezakegu hortik, ez? Hone egiten duen, eta hemen azkenean berak sortzen du, ez? Gero hemen ere, bai, burbuilak ere egin dezake elkartruke bat, zeobia, eta ikusten duenean oxigeno gitxi dagoela burbuilan, orduan goraroa eta ekartzen du. Ikusteko zelako gauzak edo, gaur egun ere, urdin erratzak eta
ikertzen ari dira, ze egoetan kontrolatzen dute pila gauza, airearen temperatura, abiadura, nondik datorren izugarriak dira. Ez eta da mundu bat oso interesgarria. Eta hemen dikogu, belkroarena, batzutakit historia beste batzuk ezakite, bai? Eta hemen jarriko dugu, belkroaren historia izan zen aurreko mendean, ingeniero bat Suitzan, hasi joan txapurraekin eta beti zeuzkan hasiak, ez? Eta begiratu zuen mikroskopioan ze lotura, zelan zan egitura hori. Orduan berak, azaldu zuen, egin zuen belkroak hasiera batean, berak, jende aurrean, aurkeztu zuen belkroa, eta ikusiko duzu bat, inork zuen kasurik ezak, nispentzatu zitarako erabilko du, baina zer gertatu zen. NASAk erabili zuela, zabak zute, astronautak hor daudenean ezin dute gauzaktan hartu. Orduan beuren arropan jarri zuen, ez? Eta hortik aurrera ja, hasi zan hor egundeko guztia, ez? Ezkina guztietan belkroa, baina horrela hasi zan. Eta horrela dagoz beste gauza asko. Eta beste bat horrela igual, amatuena horrela izango da, trena Japoien egin zutenean tren bala famatua, ez? Shinkansen, ez? Honetan, eta hemen ere gertatzen zen, trenetan, ez? Ez dakik gogoratuko gaur egun, ez dakik, baina lehen gutxienez hori trena tunel batean sartzen zanean izugarrizko zarata, bai? Hori azkenean da, dentsitatea handitzen da, azkenean trena da, bultzatzen dut, ateratzen danean, bum, zarata egiten du, ez? Tren ikusiko dugu. Baina bakarrik kontatzen ari da trenaren, hau da, Shinkansen egongo baginen bilatzen, ez? Eta joan esaten du, arazoa zen da. It came from an unlikely place. The story went like this. The bullet train could reach speeds of almost 200 miles per hour, but when it rushed into a tunnel, air pressure would build in the narrow space, causing a large boom when exited. Bai? Orduan, igual ez dut dizuet bideo. Hor bideoan bakarrik gero ateratzen da hori, zelan pentsatu zuen, eta hau nola egin dezakegu, zer egin dezakegu horreko, eta gainera, Japoien zarata eta oso txartu ikusita dago, oza, oso txartu ez zaila gustatzen, da dana nahiko izila. Orduan, hor zegoen, ingenieroa, hegaztiak begiratzen zituen, Birdwatchers formatuak, ez? Eta orduan pentsatu zuen, ze hegaztia, Martin Arrantzaleak, ze hegaztia pasatzen da dentsitate gitxiko, azkenean airea dentsitatean dira, baina ez du, kasuetan, esplasik egiten. Ze hegaztiak mugitzen badu ezin du arraina harrapatu. Orduan, hor ikusi zuten, eta azkenean trenaren, ezkitzi behar nizuen bideoa, orduan beramendeko. Trenaren mokoa da Martin Arrantzalearena bezala, eta ez bakarrik hori. Honekin lortu zutena, adibidez da, energia gitziago bastatzea. Deko gauza gehiago, Pinguinoen beste gauza batzuk, baina hau da horrelako adibide bat oso. Lehenengo adibidea horrela izan zen, zelan deitzen da, Crystal Palace, Londresean egin zanean lehenengo mundu erakustaldia eta ez dakizer, eta orduan Reina Victoriaren zenarra, Albertetan, ez zuten egin eraikin bat, dana kristalizkoa, eta zuten bizekiten nola. Eta bere arkitektoa, ez zeukan egotegi bat Lotus Ostoak, eta Lotus Ostoen nerbioen egitura da Crystal Palace, Londresen dagoen Crystal Palaceen egitura, horizontaleneko. Baina, eta hau da beste bat ere, hori, muskuiluak, jarriko dizuet, eta salduko ez deko. Muskuiluak, askotan erosten ditugunean, badaukate hileak, horrela esaten dugula, kendu behar digula, hile hori dira izugarreak. Ze indar asko ez da errez apurtzea, proteina oso gogor bata, eta uretan irauten du. Hauek ikertzen ari dira, egiteko, ikusten duzu, ariak. Zergatik, askotan, ebakuntza asko, batzutan gero eta gehiago igual egiten dira, umean jaio baino lehenago, hor dira baldintza oso ezeak, eta egin behar duten horrelako ari batzuk, ezetasun hori bermatzen duena, aurrera egiten duena, horregatik, ikertzen ari dira, eta horregatik jartzen dut hau, ikusteko zelan egiten duen, baina ez bakarrik hori. Ze hori egiteko, kola berezi bat erabiltzen du, bai? Horein, irudia jarriko dizueten zuen. Hori jai du, kola berezi bat da, ez da hain errez egiten duela eta bum, ez. Kola oso berezi bat da. Arroka, kolokorrean, karga negatiboa daukate, poko geruzan eta orduan, uretan dauden, protoiak, ez karga positiboak, hor itxatzita goten dira, horreka, potasio eta hor da gozan nahi itxatea, kaltxo eta horrela.
Baina orduan honek zer egiten du? Askatzen du proteina positiboa dena. Nik ere hasieran pentsatzen dut, negatiboa ba, ez positiboa dena. Neurri bat dena. Eta orduan egiten duena da garbitzen du, ze positibo da, inban bat bezala, positibo, askatzen dira, eta orduan gero badoa bestea, eta itzatzen da. Eta behin itzatzen duenean da, egiten duenean, tiratzen duenean atzera. Eta hori azkenean da, beste mundu bat, beste mundu bat ez aukerak, dauzkagunak naturak egiten duena, eta berak egiten du temperatura eta presio normalean, eta ez dute kutsatzen. Hau da, deskomposagarriak dira, arazo barik. Eta hori da, beste kaso bat, igual ezagutzen duzu, hau da, baso mortuan dauden kakalardo batzuk, eta kakalardo eta, baso mortuetan gauean temperatura hotza eta goizean oso beroa, Baina hor, goizean intza bat sortzen da, ezetasun bat. Eta kakalardo honek ezin du gura edan, orduan zer egiten du, jartzen da horrela, justo egun zentian, eta dagoen ezetasun txiki hori harrapatzen du. Eta astiro, jartzen du horrela, eta astiro dekonez hidrofobikoa eta hidrofilikoa egiten du horrelako urtanta bat, eta azkenean, ahora, joaten zaio. Eta horrekin egin dutena, hortik enpresa desberdinak dagoz lan egiten dutela horretan, eta horrekin batek hau garatu du eta hau erabiltzen dute basamortuan edo urgitzi dagoen eremuetan, eta umeak eta egin dezakete, erabili dezakete bai ura hartzeko, baina ura ere bai edateko. Baina hori dago dana oinarrituta, horren egitura guztia da, nahi duzute elitro, azkenean dira hauen, zelan ditzen da, egoetan, ego txikitzu horietan. Eta gero beste gauza bat igual gaur egun uzabiz bat urte da, baina lehen, niko goratzen dut lehen, hegazkinean egoen amaiera zan horrela, baina gaur egun da horrela. Hori dana begiratu da, ikusita bazelan ez dutala ontzekin eta esan gauean mugitzen dira, eta ez da gintzuten, Eta, zer gertatzen da, hegazkinean, pasatzen danean bakizute, normalean itzaron behar dute 2 minutu edo horrela urrengo hegazkinea, ez azkenean horrelako airea asko mugitzen da, Eta honekin, lortzen dana da, horrelako errotan horiek ez gertatzea. Orduan horrekin ez dute gastatzen enbeste energia, eta gainera, nahi baduzute minuturo hegazkineak ateratzea. Eta gainera, energia hori egitziago erabiltzen ari dira. Horrelako gauzak simpleak, eskinean jarretzen du hegazkinekin. Eta, hau bakarrik ez du jarriko bideoa. Hau bakarrik da bideo bat kontatzen duela zelan landareak, duzu jartzen dizuet, eta igual txapa edarra, nahi duzu jartzen dizuet, laburra da, hau da bakarrik kontatzeko zelan frutuak eta kentzen dio, landareak frutuekin komunikazio baten dago. Eta kentzen ditugunean, hartzen dugunean, hori apurtzen da, komunikazio hori apurtzen da, eta gainera ez bakarrik hori landareak ere ez usteltzeko edo joren bat eraso egiten badio laguntzen dio. Zer gertatzen da, askotan guk hartzen dugunean, komunikazio hori apurtzen da, eta eramaten dugunean leku batetik bestera, usteltzen da edo onjoa sartzen zaio. Claro, guk hemen edo segunetan nondik datozen barazki horiek eta azkenean behar dugu kamioiak eta temperatura hotzean hori ez gertatzeko. Baina badaude herrialde askotan hori ezin dela egin. Ez dagoela enbeste energia, ez dagoela enbeste kamioi eta orduan ari dira garatzen, ikusi dituzte ze konposatu horiek dira, komunikatzen duena edo laguntzen duena, behin hasten danean igual usteltzen apur bat, pehatzea aldatzen da, eta ikusi dute ze konposatuak landareak behaltzen dio, eta egiten dituzte horrelako paketo txikitsuak, eta pehatzea ikusten dute dagoenean aldatzen, paketa irekitzen da, eta eskatzen du konposatu hori eta orduan babesten du. Eta hori da gauza bat, egiten ari direla herrialde batzuetan, eta uste duzu ez hori da. Azkenean eta gero baina amaitzeko, haitzen militzateke, hau bai jantu hori zuen. Hau da beste, lehen hitz egin dute, basoetan eta horrela, azkenean, dana berziklatzen da, eta ze garrantzitsua dan lurra. Orduan badaude enpresa batzuk, honen kontatzen duena da, zenbat hondakin sortzen dira mundu mailan, eta batez ere kasua da estatu batuetan, hori zenbat apurtzen direnean eraikinak eta, azkenean hondakin edo asko, eta askotan erretzen dira, edo azkenean, edo
lekuetara, ez, zuloak eta betetzera, ez, arazoa sortzeko, eta, bueno, hortik aldaketa klimatikoaren gazak, eta ikusi da, kasu honetan estatu batuetan hortik ateratzen da, sortzen diren hondakina horiek dira, ez dakizen bat aldiz, etxe bizitzetan, bi aldiz gutxienez, etxe bizitzetako hondakinak. Orduan, enpresa hauek, badago enpresa bat, begiratzen ari dela, lurrean dauden bakterio, batez lan egiten ari da onddoekin, ez? Dakiterako, badaudela basoetan eta ia edozer gauza, denborarekin azkenean deskonposatzen da, bai da ezurrak edo nahi duguna txaskalak eta hilea horretarako oso zaila da, baina imaginatut azkenean deskonposatzen da. Orduan, esperimentuak egiten ari dira hartzen lurmota desberdinak, onddo desberdinak dauzkatena eurak ezakite zer da, jartzen diete konposatu edo deskonposatu edo toksikoa bada, destoxifikazio bat, beste produktu baten sortu aldan zerbait, eta orduan hartzen dituzte, jartzen dute horrelako plaka batzuetan, eta horrik ikusten dute zelan, zerbait eraso egiten dion. Eraso egiten badio, badakite hori horretarako balio dezakela, eta hortik, imaginatzen, gero negozioa egiteko, baina, azkenean da modu bat, neurri baten, hemen dago egiten, jartzen dute gauza desberdinak, onddo desberdinak, eta ikusten dute abertzainek. Azkenean onddoa, prinsipioz ez da toxikoa, baina eta balio dugu gero erabiltzen dute, hau izango litzatik ere, beste material desberdinak, azkenean onddoak biomaterialak dira, ez azkenean dira materia organikoa, eta erabiltzen dute, lurzorua edo izolatzerako, eta horrela, izan beharrean, produktu petroleotik etorritakoa, azkenean dira naturalak, ez? Eta, azkenean dana, hauek intsektoak eta mikrobioak eta dana, lortzen dute hori. Azkenean, dana neurri baten garbitzea, eta berrerabiltzea, naturan dana erabiltzen da, ez dago zen nahi. Eta, hori horregatik, egin behar duguna da, pentsatu apur bat, ez? Begiratu natura, eta hortik, ikasi. Orduan, begiratu daiteke bilmotuta da, ez daiteke, begiratuaren kasua zuk ikusten duzu, eta erabiltzen duzu zertarako, edo egin daiteke, hegazkinen antzera, ez? Lehenengo pentsatu, ni egan egin nahi dut, zelan egiten dute egan, ez? Eta, hortik kopiatu diseinua. Eta horregatik, zelan lan egin daiteke, eskolatan hau ere, zuk ajartzen duzu erronka, ez? Hazi irudimenarekin begiratu eta hortik da berrinkuntzara heldu gaitezken modu bat, ez? Eta badago web bat, nature.org, hor sartzen bazarete, dago pila gauza, jendea eskatu dute hor, jendea dakien animaliak edo landariak egiten dituzten gauza jartzea, eta gero zuk hor begiratzen duzu, eta gero zuk pentsatu dezakezu zertarako balio dezaken horrek egiten duena, eta zelan zuk neurri baten eskopiatu edo emulatu egiten duzun, ez hor dago hori. Eta hemen diko zute, ikusi zenbat gauza desberdinak egin dira. Horrek ez du kentzen, gu kopiatu dezakegu, adibidez, Tanzanian uste dela, daukatela egin dute horrelako eraikin bat, termiten kabiak bezala, ez? Han beroa egiten du, eta termiten barruan, zuzertzen zara horien kabi mendio tontorrak egiten dituztenak, eta hor temperaturak konstante mantentzen da. Eta kopiatu dute, baina azkenean zuk egiten ari zara eraikin bat, ez dela biodegradagarria. Gertzen duzu, gauza bata, hori, hemen dagoz batzu bat adibidez, hau izan zen, bekinen estadioena zan kabi baten egitura. Eta, badago zer Londresekoa, eta gero geikoen oinak ez daukaten kola, ere erabiltzen da, dago pila. Gauza zein da, gu ez garala kapaz egitea izaki bizidunak egiten dute moduan, da temperatura eta presio normalean eta deskonposagarria. Guk ero egiten dugu antzekoa, baina justo ez da berdina. Eta, egia da gaur egun hori gaudela, ez? Garapenean korrerako helburuekin, askotan jartzen dituzte dana batera, baina ez dira danak aldi berean, baina sentitzen dut. Edo dekogu gure biosfera baldintza honetan, inoiz ez dugu ekiko, ez dugu lortuko ez gizartea edo ekonomikoki aurrera egitea, ez? Eta, baina amaitzeko, ez badozute, nahi badozute, bilatu liburua, ez badeko zute liburutegian ekarri, oso interesgarria da, filosofo bat da, el buen antepasado, azkenean gu izan behar gara, norde ona,
eta oso interesgarria da. Eta, bueno, Edward Wilson azkenean asko hitz egin zuela biodibertsitateari buruz, eta berak esaten duen, azkenean berak ez gaitu behar, naturak ez gaitu behar, gu behar dugu natura. Eta horreko, Henry Thoreau, hau izan zen naturalista bat oso, famatuan neurri bat lehen gaitik, famatua edo horrela ez naturarekiko, eta berak esan zuen, ez? Zer da, gazetarako nahi dugu etxe bat, ezin badugu inun ipini, ez badeko planetarik, ez? Orduan, edo zer gehiago zer egiten dugu, nahiko zute weba, eta, mila esker zuen arreta gaitik.